Bueno, ni abortoaren alde nago. Putos hippies katolikos. Idorteari aurre egiteko, Pirineo Atlantikoen departamentuak sorturiko batzordea asteon bildu da. Jakinarazi duenez, azken euriek onura ekarri badut ere, oraindik ere ur kontsumoari buruz hainbat murrizketa atxikiko dituzte Ipar Euskal Herriko 85 udalerritan. Oroitzearren, iragan uztailaren 26an, ura eskuratzeko baliabideen eskasiari aurre egiteko, perfektuen Ipar Euskal Herriko 20 herritan funtsezkoa etzen uraren kontsumoa murriztea erabaki zuen, hainbat arau eta debekurekin. Hala, ordura arte indarrean zen alerta egoera atzean, utzita krisi egoerara igaro zen lurraldea. Erabaki horren ondotik murrizketak orokortu ziren eta orain gehitu egingo dira uraren erabilpenaren inguruko murrizketak. Eta lehorteagatik arazoak ez dira iparraldean soilik jaso. Arabara begira jarrita ez da mahats bilketa erraza izaten ari. Lehorteak gogor jo du azken hilabeteotan Arabako Errioxan ere eta horrek uztaren ohiko epeak aldatu ditu. Arratsaldeon, matxez hizketan hasita bada Idortez gain beste konturik. Errioxako jatorri izena utzi eta Arabako mahastiak zigilu berria sortu nahi duten upategiek baztertu egin dute 2022ko uzta sor marka berri horrenpean merkaturatzea. Bazegoen horretarako aukera bat, mahastizainak Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimenaren zain baitzeuden Arabako jatorri zen berria martxan jartzeko, baina aukera hori zapuztu. Eginda ikusi dutenean mahats bilketa hasi egin dela eta ez dutela jaso Jaurlaritzaren baimena. Inés Baigorri, Arabako Errioxako upeltegien elkarteko presidentea. Estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado, que llegase a tiempo antes de la vendimia y de ese permiso para poder generar ese consejo regulador. Por tanto, estamos a la espera de que en breves días ocurra, de que haya una resolución al respecto, en un sentido u en otro, y en el caso de ser positiva, pues ya las bodegas interesadas podrán comenzar a crear ese consejo regulador poco a poco y, bueno, pues con tiempo durante este año trabajar para que la próxima vendimia, aquellos que lo consideren oportuno, pues ya trabajen dentro de ese nuevo ámbito de protección. Nord Stream gasbidea Ukrainako gerraren xake partidako piezetako bat izan da gatazka hasi zenetik eta aurretik ere. Rusia eta Alemania lotzen ditu auditoria horrek Ukraina zeharkatu gabe eta gatazkaren jo puntuan egonda beti. Moskuk iturria itxikote zuen mehatxua, matxura posibleak eta abar. Orain Nord Streameko bi gasbideetan aste honetan izandako 3 isuri ikertzen ari dira. Gertakariak ez du eraginik izango Europarako gas horniduran, bietako ezein ez baitago martxan, baina Danimarkak energiaren arloko larrialdi egoera ezarri du herrialdean, handik gertatu direlako isuriak. Hango gobernuak eta Alemaniak ez dute baztertzen sabotaje ekintza bat izatea, ez da Errusiak ere. Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkide eta trantsizio energetikoko idazkariak iritzi dio gaur gurean. Auzi honi entzun. Danimarkako gobernuak esan duen moduan egon diren gertakari hauek oso arraroa dira, ez da? Kontutan eduki behar da, Nord Stream gasoductoa itxea 750 metrora dagoen instalazio handi bat dela, eta hori zulatzea oso gauza gertakari arraroa da, ez da? Eta gero, 3 lekutan zulatu dira bi gasoductoak, horrek esan nahi du, probabilistikari behiratzen baldin badiogu oso aukera gutxi daudela, ez da? Horrek eramaten ditu edo eramaten gaitu guztiok kezka handi bat azaltzera, ze egon daiteke honen atzean nolabait ere edo sabotei bat edo ez dugu hartu behar ere gerra baten erdian murgildua daudela Europan eta akto de guerra edo ez, gerra gertakari bat ere izan daiteke. Gai aldatuta berriz, argi mintzatu da Pedro Azpiazu Eusko Jaurlaritzako ekonomia sailburua. Ez du atzeraldirik ikusten, inflazio handiaren ondorioz murriztu egin ditu aurtengorako hazkunde aurreikuspinak, pixka bat aurten eta asko datorren urtean. Baina Alemanian eta beste herrialde batzuetan iragartzen den uzkurtzerik ez du espero Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomian. Hala, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordina 2,1
Aztekoa da 2023an aurretik iragarritakoa, baina kontra borrokatzeko